Gaur galtzea tokatzen da, ipuin liburua da, ipuin bilduma bat da, baina han jasotzen diren ipuinak ez ziren idatzi edo ez nituen idatzi bilduma batean jasotzeko asmoz, denbora, garai eta egoera desberdinetan idatzitako ipuinak dira, eta hortaz, hor agertzen diren ipuinak nahiko elkarren artean nahiko desberdinak izaten dira, ez? Edo badira. Dena dela, nik uste dut, badituztela ezaugarri komun batzuk. Lehenengo atalean 6 ipuin agertzen dira, eta lehenengo 6 ipuin horiek denek dute giro zehatz bat, denak dira gauean, tabernen inguruan, kale ilun eta estuetan, gertatutako istorioak, droga, rock'n'rolla tartean sartzen dira, eta apur bat giro horren inguruko edo horren inguruan ardaztuta daude 6 istorio horiek. Beste 6 istorioak, bigarren partean agertzen direnak, askoz heterogeniagoak dira, askoz desberdinagoak, eta ez dakit, gaur egungo Euskal Herrian kokatutako istorioak badaude, baina badaude baita ere, ez dakit, Galizian edo Mandarinen Txina imperial hartan kokatutako istorioak. Eta nik uste dute nahiko, ez dakit, aniztasun handiko bilduma dela.